Pantailaren bestaldean Esti Urresola daukago. Kaixo Esti, zer moduz? Kaixo, egunon, oso ondo. Oso ondo. Zaude 20.000 especies de abejas, zure lehengo fikziozko filma luzearen aurreprodukzioan edo fase horretan erabat murgilduta. Kostatu egin zaigu tarte bat topatzea elkarrizketa hau egiteko. Azaldu dezakezu segatik kostatu duen edo zertan zabiltza egunotan? Bai, justu aukeratuak izan gara Berlinale jaialdiko merkatu batean, European Film Market merkatua da, eta mundu osoko 20 proiektu aukeratu dituzte, horien artean gurea, eta oso merkatu garrantzitsua da, industriako agenterik garrantzitsuenak biltzen ditu, produktoreak, banatzaileak, bentas internazionales egiten dituzten agenteak ere, eta, aukera oso ona da alde batetik, bilatzen dugun azken kolaboratzaile hori bilatu ahal izateko, eta baita, promozio aldera ere, industriako agente gehienek horrelako merkatuetara begira daude, eta orduan gure proiektua ezagutarazteko eta behin ja bukatuta dagoenean, jaialdien zirkuitoari ekiteko ere oso onuragarria da horrelako merkatuetan parte hartzea. Eta, berez orduan finantziazioaren azken fasean zaudet, esan daiteke. Bai, hori da. Hori da, ari garena, online izaten ari garen bilera mordo hauen helburua, hori da, finantziazioaren azken 20% falta zaigu, eta hori bilatzea da gure asmoa. Bestalde batetik ere, abiatu egin duzue nolabait aurren castinga, edo nolabait berez, aur bat da filmeko protagonista, eta ari zaete orain nolabait casting bat abiatu duzue, nolabait filman agertuko diren pertsonak bilatzeko. Nola abiatu duzue, ze fasetan dago, parte hartu daiteke ere, bertan, orduan... Bai, hori, 20.000 especies de abejas pelikularen muinan familia bat dago, eta familia hori osatzen dute hiru seme-alabek, gazteenak 6 urte ditu, eta neska bat da, gero 8 urteko mutil bat dago, eta 12 urteko neska nerabe bat ere. Eta orduan, pertsonaia hauen bila gabiltza, eta horretarako abiatu dugu casting prozesua, baina ez bakarrik 3 pertsonaia hauentzako, baizik eta gero hauek ere beste ume eta neska eta mutil batzuekin harremanetan dihardute pelikulan zehar, orduan pertsonaia hauek ere bilatzen gabiltza. Horregatik animatzen dut, hori 6 eta 12 urte bitartean dauden neska eta mutil guztiei parte hartzera, paper desente dago, eta karo, energia ezberdinetako pertsonaiak bilatzen ditu goietarako, orduan dena da ongi etorria. Ja castinga iragartzeko, zabaldu egin duzuen oharrean, aipatu egiten duzue, parte hartuko duten aurrak, uste dute Araba eta Bizkaikoak, bilatzen dituzuela. Orain segurazki ekoizpeneko kontu asko ez dituzu zehaztuta izango, baina bai aurre ikusten duzu nolabait inguruan grabatuta izango dela. Bai, nik azken finean gidoia idazterako momentuan ere baziren leku asko nik ezagututakoak zirenak, osea, nahi gabe, adibidez, errekan, bainu bat, ematen baldin bada sekuentzia batean, nahi gabe niretzat Orozkon edo nire inguru, osea, nik gaztetan, nire inguruko eszenatokietara jotzen nuen idazterakoan, eta uste dut horrek, asko errestuko lidakela lokalizazioan lan bilaketa hori. Eta horregatik, abia puntua hori izango da. Laudio eta, Aiaraldea inguruan grabatzea, naiz eta, gero egia da, badaudela sekuentzia batzuk hemen Donostialde inguruan grabatuko nituzkenak, ze modu berdinan,
nik erleekin daukadan harremana edo ikasi izan dudana izan da hemen inguruan Hernani eta Ereñozu inguruan dagoen erlezain bati esker, eta orduan, inguru horretan ere estena pare bat grabatuko genituzke. Claro, aipatu behar da gauza bat, agian ez dakinarentzat, gauza garrantzitsu bat ez dela enkarguzko lan bat. Zuk zerotik idatzitakoa eta garatutakoa dela. Ze pisu dauka proiektu honek? Badauka pisua berez delako zure lehenengo fikziozko filma, baina ere badauka bestelako pisu bat, azken finean sorkuntza prozesu egin duzulako norbait zerotik abiatu da eta badelako zure oso imaginatzen du barneko historio bat edo ideia batetik abiatzen dela. Bai, egia esan, normalean horrela egiten dut lan, izaten dira normalean nire barrenetik sortutako historiak, baina baita egia da ere, nori norken kasuan, naiz eta enkarguzko proiektu bat bezala jaio zen, oso nirea egin nuela ere, eta nire historiarekin eta nik ikasitako ikastetxearekin lotuta zegoelako, eta orduan gustatzen zait ez pentsatzea, naiz eta enkarguzko zerbait etortzen zaidan, nirea egiten saiatu behar naiz, benetan zerbait berezia izan dadila, eta ez, edo nork egin lezaken zerbait, ez? Kasu honetan egia da, erabat, esaten duzu moduan, historia hau jaio zen, ekai ondarruko gazte transexual bat bere buruaz beste egin zuenean, nik sekulako inpaktua jaso nuen berri honekin, bereziki familian zegoeneko onartuta zegoelako eta baita ikastetxean ere, eta orduan oso gazte iruditu zitzaidan, eta oso harrigarria harrera honen hau guztia izan eta gero horrelako erabaki bat hartu izana, ez? Eta, zalantzaz jositan nengoen, galderak nire buruari, ni beti oso, genero ikuspegiarekin ere oso konprometituta sentitut nire burua eta gai honek galdera asko egiten zizkidan, nire buruari galdera asko egiteko aukera ematen zizkidan zentzu honetan, eta orduan gerturatu nintzen naizen elkartera. Eta, bere momentuan, ekai oso gaztea zela pentsatu banuen ere, hasi nintzen familia pilo bat elkarrizketatzen, eta, are 3, 4 eta 5 urte zituzten kasuak ere ezagutzera heldu nintzen, non ja argi zegoen eta oso garbiki adierazten zuten, bere ez dakit euskeraz nola esaten den, su genero sentido edo, nola haiek euren burua nola ikusten zuten, naiz eta, ez izan ez lehitutako generoa, ez? Jaiotzerakoan. Eta orduan, niretzat uniberso ikaragarri oparoa eta aberatsa ireki zitzaidan, elkarrizketa hauek guztiak egiten hasi nintzenean, gurasoekin eta bar, eta oso bereziki asko interesatu zitzaidan enfoke bat zen, alde batetik, ari ginela, ez, gizarte moduan, nolabait bide laguntzen oso gaztetik euren identitatea adierazteko gai diren umeak, ez? Eta horrek kristona eraldaketa sortuko duela hemendik urte batzuei begira. Ze, 6 urtetako umeak euren egoera onartzen eta euren identitatea adierazten eta garatzen garatzeko prest dagoen gizarte bat, nik behintzat horren aldeko nire granitoa jarri nahi nuen, ez? Uste dut, badela garaia, eta beste gauza bat asko harritu ninduena, eta oso polita zena zen, kasu askotan, familia hauentzat, abagune bat izan zela, ez? Oportunidade bat, gauza asko ikasteko, eta familia arteko harremanak,
osasuntsuagoak bilakatzeko, eta kasu askotan sendatzeko ere. Eta ikuspegi positibo horrek asko erakartzen ninduen, eta horrela adierazi nahi izan dut ere, errealitate hau pelikulan, ez? Anistasunaren beste adierazpide bat bezala, eta oso modu argitsuan eta itxaronpetsuan adierazi edo erretratatu nahiko dut pelikulan. Gero ere sartu dituzu nolabait elementu batzuk kakotzen artean pertsonalagoak direnak, ez? Aipatu duzu horre ere erleen kontua edo bestelako elementu batzuk. Izango da bi gauzen agian nasketa bat. Bai, hori da, alde batetik hor nik jaso ahal izan dudana izan da dokumentazioa, ez? Dokumentazio prozesu bat beti beharrezkoa da, nire ikuspuntutik edo zein gai jorratzen dudanean. Eta gero noski zergatik zergatik jotzen nau niri gai honek, ez? Edo non egiten dit oihartzun bat nire barnean, hori da baita ere pelikulan jarri nahiko dudana, Ni gogoratzen dute, nire buruari egiten nizkion lehen galdera hoietarikoak, ziren, oso presente neukan esaldi hau non esaten zan, emakumea egin egiten da, ez? Simone de Beauvoirrek aipatzen zuen esaldi famatu hori. Emakume ez da jaiotzen baizik eta egin egiten da, ez? Eta adibidez, kasu hauetan 3 urteko transexualidade egoeran dagoen neska batek, dagoeneko neska dela esaten du. Orduan, hor zegoen zerbait, ostras, hau jaio egiten zara, eraiki egiten da, bietatik zerbait da, nik nire buruari ere galdetzen nion, ez? Nik, nire bizitzako momentu ezberdinetan, genero adierazpide ezberdinak igual bizi izan ditut, baina horrek ez du nire identidadea zalantzan jarri, eta horrek, genero adierazpena edo genero identidadea gauza ezberdinak dira, eta orduan, hausnarketa hori guztiek oso baliagarria izan zaizkit prozesu honetan zehar, eta uste dut oso baliagarriak izan daitezkela gizarteratzeko. Eta orduan, hortik ere, badago, ez? Nire aurreko lanetan ere normalean beti emakumezko protagonistak izan ditut, eta kasu honetan ere, erleen erlauntza bat oso ingurune femeninoa den moduan, ez? Non erregina eta langileak hauek guztiak emeak dira, ez? Irudi hau ere oso aproposa iruditu zait familia hau irudikatzeko nolabait, gehiengoak emakumezko pertsonaiak dira, familia hau osatzen dutenak, eta emakume izateko modu ezberdin asko biltzen ditut familia honetan, eta hori da nire traiektorian gertzen joan den zerbait. Eta, aipatu egin dugu, orain finantzazio fasea nolabait ixten zabiltzatela, castinga ere abiatu duzuela. Zeintzuk dira hurrengo pausoa? Badaukazu hor ikusita, ez? Aurten ekoiztea, baina zeintzuk dira hor, ez? Jarraituko dituzen hurrengo pausoak, eta batez ere, nola ikusten dituzu edo ze perspektibarekin ikusten dituzu zuk, nolabait etortzekoak diren fase horiei aurre egiteko. Gauza bada zuk agian gidoian daukasuna, ez? Eta gero hori trasladatu egin behar duzu iruditara, eta hor ere mugapen batzuk egon daitezke izan aurrekontuagatik, izan dauden egoerengatik. Bai, eta hala ere naiz eta dena egoerarik idealenean ere, gero azkenean beti izango da ezberdina, eta horrek zirrara, beldurra, ilusioa, dena da pixkat, orain nagoen momentua oso bizia da, dena dago erabakitzeke, eta egia da, badaramatza dela 4 urte gidoia idazten, eta oso plano mentalean bizi izan dela pelikula oinarte, eta orain ari naiz, oso erabaki horrak
hartu behar izaten, eta bai oso zirraragarria da momentu hau. Orain bereziki jorratzen gabiltzan gauzarik importantena da, bueno, alde batetik lantalde teknikoa, eta hori kasi itxita daukagu, ja osatu dugu departamentu guztietako buruak zeintzuk izango diren, eta hori ere erronka importantea izan da. Bilatzen dugun estetika eta tonoa eta harreman pertsonala ere, ez? Zain hori guztia eragitzeko. Eta gero bestetik, hori castinga da orain erabakirik garrantzitsuena, ze, claro, depende umeak, izango dira baita ere gurasoak, eta depende gurasoak aitona monak, orduan umeen castinga benetan erabaki horra izango dela beste konponente guztiak izteko. Eta gero, hori, nolabait nahiko lasainago lokalizazioei dagokionez, baina hori izango litzateke itxi beharreko hurrengo pausoa. Behin hau guztia itxita, ensaioak etorriko lirateke. Ze oso garrantzitsua da kasu honetan, familia giro hori aldez aurretik sortu beharra dagoelako, ez? Eta gero, ja ekaina bukaerarako edo errodajeari ekingo genioke, eta, printzipioz 7 bat astetan zehar luzatuko litzateke, eta abuzturako bukatuko litzateke eta edizio prozesuari hasiera emango genioke. Printzipioz hori, gutxi gora bera, abendu urtarrila bitartean pelikula bukatuta egongo litzateke, ja prozesu guztiei dagokionez, kolorea, soinua, kolore eta soinu postprodukzioa dinot, edizioa. Eta hori da aurre ikuspena gutxi gora bera. Ez da makara orduan aurretik daukazuen urtea? Ez. Bale, printzipioz horrekin geratu egiten gara, momentuz mahai gainean dagoena batez ere, publiko zabalari begira castingaren deialdia da. Aipatu egingo dugu bideonen azpian edo hori horri begirako informazio guztia. Eskerrik asko, besti, galderik entzutatik eta animo asko orain daukasun bilera maratoi honetan. Mi esker, eta eskerrik asko berriz ere oihartzuna emateagatik gure proiektuei, así que ia aiaraldeko jende pilo bat animatzen den parte hartzera.